Eskerrik asko tortzatu. Ez horretik. Bentxe, goia larri. Bersolaritza eta bersogintzako jendea elkartu gara gaur, egunkari auzikoei gure elkartasuna adieraztera. Injustizi ikaragarria iruditzen zaigu, sekula gertatu beharretzuen injustizia, ikaragarri luzatzen ari den sensazioa daukagu, eta gure babesa eskeni nahi genien. Bukatu da hila lehenbailen eta bukatu da hila ongi. Egoak moztuta utzi zutela eta etorri beharren geunden. Orduan, oraindik ere ez dugu sinisten kasi estadu batek lurralde baten kontra nola egin dezaken olako erasorik eta gezurrean oinarrituta ez dago eskubiderik. Eta eskubiderik ez dagoenez, da gure lagun hauek preso juteko arriskoan daudenez, etorri beharra sentitu dugu eta oso gustora etorri gara gainera. Egunkaria itxuzutenean ere benekan amorru sensazio hori, eta gaur bezalako egun batean importante egin zaigu erakustea bainikan bere garaia mobilizazio handiak egon zian bezala orain ere badakala elkartasun hori eta animoak emateko batez ere auzipetuei. Gutxienekoa da elkartasuna adieraztea auzipetuta dauden lagunei eta gure keja edo gure salaketa, ez da, azken bolora luze hontan eta gero eta gehiago ikusten egan astakeria hoen aurrian, ez? Hoxe. Aspaldi honetan gertatzen ari den guztien artean, segurazko logika kafkianoena daukan auzi honek, ez? Eta, ona etorri eta asko egiten duen, baina bentsat deitutakoan edo aukera dagonean adieraztea zenbait gauzatan eta bereziki hemen egiten ari diren politika edo ez politika honek ez dola aguantatzen bi urteko ume baten logika ere, ez? Eta gutxienez jakin dezatela tragatu behar bat tragatuko digula, baina kontuatzen gara da. Baina, gano lazatu daigun hau. Eta, pixkanaka badator itxure danez eguna eta epaitu eguntxiez gure babesa eskaintzea gai bateko lankide bezala eta bersolari bezala gure babesa eta animoak eskaintzea etorri gara.